Arratsaldeon gaur irailaren 29 asteazkena hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzi dituzten albiste nagusienak. Nafarroak pandemia aurreko ordutegi eta edukierak berreskuratu ditu. Urbasa eta Handia mehatxatzen dituen parke eolikoaren aurka 5.000 alegazio aurkeztu dituzten. Nafarroko gobernuak sexu eta genero aniztasunarekiko arreta hobetu du Iruñan LGTBI personei zuzendutako lokal berri baten bidez. Ia 100 personak parte hartu duten Nafarroko arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako planaren diagnostikoan. Euskera bideak euskararen bigarren plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dien Nafarroko gobernuko departamentuei. Lurralde koexioak 482.000 euro inbertituko ditu Aranoko 116 biztanlei araztegi biologikoa eskaintzeko. Nafarroko gobernua egurra altueran erabiliz eraikuntza jasangarria sustatuko duen Egurald proiektua europearreko buru. Iruña ate joka kanpaina eginen da hirian adinekoen aukeratu gabeko bakardadearen aurkan. Coworkiz programak gune berri bat estrenatu du Agoizkaleko udal eraikinean, non zabalgunean programatzen diren jarduerak egine baitira. Urriaren 2an Nafarroko lehen mailako aizkora txapelketaren kanporaketa jokatuko da Lekunberrin. Baztango ualdea eta ekosistema ezagutzeko ibilaldia antolatu du talde ekosozialak. Fadoak entzuten zituen gizona antzerki emanaldia Berriozarko entzunaretoan urriak 2an arratsaldeko 8:00. Nafarroak pandemia aurreko ordutegi eta edukierak berreskuratu ditu. Foru gobernuak egun ezarritauden arauak indargabetu ditu oinarrizko babes neurriak izan ezik, musukoaren erabilera eta COVID-19 duten pertsonen derrigorrezko bakartzea. Estamos ya en un escenario distinto, un cambio sustancial del ciclo de la pandemia. Nafarroko lehendakariak atzo emandako prensa agerraldian urriaren 1etik aintzinera ostiraletik foru komunitatean koronavirusaren pandemiaren aurretiko edukierak eta ordutegiak berreskuratuko direla iragarri du. Modu horretan indarri gabe utziko dira Nafarroan indarrean dauden murrizketak, oinarrizko prebentzio neurriak izan ezik, hau da, barruko espazioetan maskara derrigorrez erabiltzea eta aire zabaleko espazioetan metro terdiko tartea mantendu ezin denean, eta koronavirus duten personen derrigorrezko bakartzea. Gainera, Osasunaren lurralde arteko kontseiluan hartzen diren akordioak aplikatuko dira foru komunitatean, hots, kirol profesionalarekin eta hezkuntzarekin loturikoak. Azken arlo horretan, lehen hezkuntzan ez da beharrezko izango ikasgela osoa konfinatzea kasu positibo bat izan ez gero, naiz eta PCR frogak egiten jarraituko den bizikidetza talde osoari. Osasun kontseilariaren foru agindu berria ostiralean sartuko da indarrean, eta bertan baitere aurreikusten da, gobernuko departamentu ezberdinek eta beste operadore publikok eta pribatuek beharrezko antolakuntzan neurriak hartu alizatea. Egiten diren jarduera ezberdinetan jende pilaketak saihestearren. Era berean beste personekiko metro terdiko segurtasun tardeak gordetzea aholkatzen da, eskuak behar bezala garbitzea xaboiarekin edo gel hidroalkoholikoarekin, lokalak eta barruko espazioak behar bezala aireztatzea eta CO2 neurgailuak instalatzea espazio horietako airearen kalitatea neurtze aldera. Lehendakariarekin batera izan da Santos Indurain Osasun Kontseilaria eta Txibitek adierazi du pandemiaren zikloren funtsesko aldaketa batean aurkitzen garela naiz eta dei egin arreta ez galtzeko eta birusarekin bizi beharko dugula konturatzeko. Halere aitortu du duela urte eta erdi pandemia hasi zenean baino tresna eta ezagutza hobeak ditugula eta hobeto prestatuta gaudela eta inpaktua minimizatu dezakegula, gainera horrela egiten ari gara. Hildo horretan, Nafarroan 8 astez jarraian kasu positiboa jaisten joan dira eta uztailaren bukaera aldera 2.983 izatetik azken astean 154 izatera pasa gara. 14 egunetan pilatutako inzidentzia 100.000 biztanleko 53 kasukoa da eta 7 egunetan 21 kasukoak.
Pandemiari aurre egiteko jauzi hori, Txibiteren hitzetan txertori esker izan da eta Nafarroko gizarteak erakutsi du elkartasuna, eskuzabaltasuna eta erantzunkizuna. Gaur egun 12 urtetik gorako 10 pertsonetatik ia 9, hau da 188, txertaketa pauta osoa eginda dute Nafarroan eta biztanleri osoaren 3 laurdena baino gehiago 177,7. Azkenik lehendakariak Nafarroan koronavirusa dela eta hildako 1.253 pertsonak gogoratu ditu, baita gaixotu direnak eta egun aztarnak izaten jarraitzen dutenak ere. De educación y deporte. Mañana además hay un interterritorial de deporte donde se hablará de los aforos en la liga. Como digo, eso depende de ese acuerdo. Urbasa eta Handia mehatxatzen dituen parke eolikoaren aurka 5.000 alegazio aurkeztu dituzte. Urbasa Handia bizidi plataformak eta zonaldeko udal eta kontzejoek Aldane proiektu eolikoren aurkako 5.000 alegazio aurkeztu dituzte atzo Espainiako gobernuak Iruñan duen ordezkaritzan. Nafarroko gobernuari parke eoliko honen aurka agertzeko eskatu diote. Urbasa Handia bizidi! Energia berriztagarrien izenean, eskaparate hori erabilitza jarraitzen dela sistema eta modelo berdinak mantentzen, eta argi dago hemen sistema aldaketa bat egon bidala, eta benetakoa, eta herri txikasitza, eta benetan zeozer aldakorra dana. Ikaragarrixak, baina gainera petzetan dugu alorrez berdinetan. Petzetan dugu Urbasa eta Handia Euskal Herri mailan eta estatu mailan, eta oso balorauta dauela, eta hortaz gain, bertan bizidan jendia, dukun altxor bakarra eta hundixena, eta nahikua dana, zultxitingo zabela, esan geratuko ezer, eta ez dela alamoruko parke bat. Bueno, badazela aditu pila bat, eta petzetan duguna da herrixan herriko erosonaldeko errealitatea eta daukun baloriak neurtuta eta modu jasangarri baten, neurtu biko ziela, eta horren arabera sortu modu txiki hauan benetan jasangarriak dien modeloak. Entrego die delegazioan 5.000 sinaduratik gora, eta bueno, lan guzti hau izan da, azkenean herritarrak, kontzejuak, udaletxien eta parte hartu daren jende da nahi esker, eta bueno, honekin apur bat gure duguna da, bai, Nafarroko gobernuai esatia posizioa inbiko dela, herri saientzun, eta hau batasun batei esker lortu dela, eta pentsetan daula berape herri saien entzun mikotzala, eta berabe guzti hau babestu biko zauela. Nafarroako gobernuak sexu eta genero aniztasunarekiko arreta hobetu du Iruñean LGTBI+ pertsonei zuzendutako lokal berri baten bidez. Txibite presidenteak lege aldaketa hori iragarri du kolektibo horren askatasunak gorroto diskurtsoetatik babesteko. El compromiso del Gobierno de Navarra con la Ley Foral 8/2017. Nafarroko gobernuak Katalinguneren lokal berria inauguratu du sexu eta genero aniztasunari arreta emateko zerbitzu publikoa. Nafarroko berdintasunerako institutuak bultzatuta eta Iruñako Fuente del Hierro kaleko 2. zenbakian kokatu da. Txibite lehendakaria eta Remirez lehen lehendakari ordea bertaratu dira instalazioen inauguraziora. Bere bizitan Txibitek errandu Nafarroko gobernua ezkutu baten modura arituko dela LGTBI personentzat, eta ez duela onartuko atzera pausorik lortutako eskubideetan. Amaiera helburu hau jarraituz lehendakariak aurreratu du, bere exekutiboa dagoeneko lanean ari dela, legegintzako aldaketa baten publizitatea eta erakunde kolaborazioan murrizteko eduki homofobo, lesbofobo edo transfoboak barreiatu ohi dituzten entitate, elkarte eta hedabideekin. Bere egunean sexu ustiapenaren iragarkiekin amaitzea ahalbidetu zuten aldaketen ildotik.
Sexu aniztasunari dagozkion kolektibo banderadunei lehendakariak eskertu nahi izan die bere jarduera soziala, baita tolerantzia eza, beldurra eta gorrotoa gainditzeko bere borroka iraunkorra ere. Ez zaudete bakarrik azpimarratu du, egungo gobernua zuen aliatua da. Eskubideen lorpena arinagoa gertatzen da erakunde eta entitate sozialak elkarrekin goazenean arbuiatu du. Halaber, bizitatu dituzte instalazio berriak Eba Isturiz, zuzendari gerenteak, Julen Eneriz LGBTI berdintasunaren zuzendari ordeak, Amaia Barrena Katalingune zerbitzuko koordinatzaileak eta Carlos Montoiak LGTBI Katalingorri elkartearen ordezkari bezala. Katalingune zerbitzua zabalik egongo da instalazio berrietan astelenetik ortzegunera goizez eta arratsaldez, 9:30 ordu bat aterditara eta 4:30 7:30 eta ostiraletan goizeko ordutegian. Bulego berriek zeinen erreformak, exekutiboak 323.948 euroko inbertsioa egin duen emandako arreta hobetzea aurre ikusten dute, gunea segurua eta adeitsua izanik, zerbitzuko persona erabiltzailei arreta emateko orduan. Gainera lokala, zerbitzuaren egoitza nagusi bezala erabiliko da, horrek erraistu egingo du kudeatzen duten personek eginiko lana eta koordinazioa. Iruñako lokal berri honetaz haratago, zerbitzua beste bi egoitzekin kontatzen du bat uteran, zeinek estaltzen duen Erriberako eremu osoa 2018tik bestea Sakanan, honek 2 bulego ibiltarirekin kontatzen du Irurzunen eta Lakuntzan. Zeinetatik zerbitzu ematen den, Nafarroko ipar-mendebaldeko eremu osoan 2020tik. Katalingune zerbitzua generoan eta sexologian prestatutako personalaren arretarekin kontatzen du eta lan esparru ezberdinetan oinarritzen da. Adibidez, harrera, informazio eta orientabidearen sexu aniztasun eta genero alorretan, edo aholkularitzarena sexologia eta lege alorretan. Ia 100 pertsonak parte hartu dute Nafarroako arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako planaren diagnostikoan. Foru komunitatea testuinguru ez arrasistatzat hartzen da, baina gorroto delituen goranzko joera nabarmentzen da. Arrazismo eta xenofobiaren kontrako plan aurkezten ari gara gaur, eta horrek dakarren ondorioak hausek ditugu. Nafarroa ez da bereziki gune arrazista bat, Eragile publiko, pribatu eta hirugarren sektoreko 100 personak parte hartu duten Nafarroko 2021-2026ko arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako planaren lehen fasea osatzen duen diagnostiko parte hartzailean. Diagnostiko horrek testuinguru ez arrazistatzat jotzen du Nafarroa, baina gorroto delituen goranzko joera nabarmentzen du. Delituen kopurua izan zen 16, baina Europar Batasunak esaten du normalean 120 salatzen direla eta gainerako guztiak zerrenda beltzan geratzen direla. Horrek ematen digu bide bat, hobetzeko. Nik azpimarratuko nuke baita ere, oraintxe bertan zenbait arlo politikotik bultzatzen ari direla gorroto diskurtso guzti horiek, eta hori ere kezkagarria da eta horren kontra borrokatu behar da. Parte hartze prozesu honen bitartez, nahi duguna da plan bat garatzea, eta plan horretan, behin bukatuta, neurri zehatzak edukiko ditugu, eta neurri horien arabera politika publikoak garatuko ditugu. Euskara Bideak Euskararen bigarren plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dien Nafarroako gobernuko departamentuei. Euskara Bidearen gobernu kontseiluak departamentuetako planen egoera eman du ezagutzera. Nafarroko gobernuko departamentuek euskararen bigarren plan estrategikoaren proiektua ezagutu dute. Euskara Bidearen gobernu kontseiluak eginiko bileran. Bertan buru izan dira Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilaria eta Mikel Arregi Euskara Bideko zuzendaria. Proposamenaren abiapuntua lehen planaren eredu estrategikoa da eta honako ardatz hauetan egituratuta dago. Euskararen erabilera soziala, hiztun berriak, herritarrei euskarazko arreta emateko zerbitzu publikoak hobetzea, haien hizkuntza eskubidea bermatuz, euskara sustatzeko gizarte adostasuna indartzea eta esparru sozioekonomikoan euskararen erabilera garatzea. Berariazko helburuak 42 dira eta guztira 201 proiektutan zehazten dira.
Segimendu egiteko 30 adierazle identifikatu dira. Administrazio publikoek hizkuntzak erabili eta garatzeko. Beharrezkoa da departamentuen arteko lankidetza. Hori dela eta haiek informazioa eman ondoren ekarpenak egiteko epea irekitzen da garatzen dituzten eskumenekin zerikusi duten planeko alderdietan. Bileran halaber euskara bideko gobernu kontseilariak jakinarazi zaio Nafarroko administrazio publikoetan euskararen erabilera arautzen duen azaroaren 2017 foru dekretuaren 6. artikuluan ezarritako departamentuetako hizkuntza planak onartu ondoren, ezarritako helburuak betetzeko urratsak ematen ari direla. Helburu hauek ditu. Departamentu bakoitzeko herritarren arretarako lehentasunezko unitatetan euskara eskakizun duten lanpostuen beharrak aztertzea eta aholku zerrenda bat egitea lehen erantzuna euskeraz edo telefono zenbateko. Inprimakien eta web horrien azterketa ere egiten ari dira, herritarrei informazio idatzi elebiduna digitala naiz paperean, eskaintzeko eta euskarazko edukiak gehitzeko. Azkenik egoitzetako errotulazioari buruzko azterlan bat ere eginen da, elebietan seinaleak osatzeko. Lurralde kohesioak 482.000 euro inbertituko ditu Aranoko 116 biztanleei araztegi biologikoa eskaintzeko. Nilsa sozietate publikoak azpiegitura horren lanak esleitu ditu, zeinak 2022ko udazkenerako egongo diren amaituta. Lurralde kohesiorako departamentuak Nilsa sozietate publikoaren bitartez 482.000 euro inbertituko ditu Larraun Leitzaldeko bailaran. Aranoko 116 biztanlei araztegi biologiko eskaintzeko. Nafarroko ur saneamendu eta araztegien enpresa arduradunak azpiegitura horren lanak esleitu ditu, zeinak 2022ko udazkenerako amaituta egotea espero den. Nafarroako gobernua egurra altueran erabiliz, eraikuntza jasangarria sustatuko duen egurat proiektu europearreko buru. Aierdi lehendakari ordeak Nasubin sakudiatuko duen apustu berritzaile horren garrantzia azpimarratu eta eraikitzeko beste modu baten alde egiten du, beste jarduera batzuekin batera, baso biomasaren zentro pilotuarekin edo eraikuntzaren industrializazioaren zentro nazionalarekin. Jose Maria Aierdi, Nafarroko gobernuko lehendakari orde eta etxe bizitzako titularrak berretsi egin du energia eta eraikuntza eredu jasangarriarekin duen konpromiso publikoa. Nasubinsa sozietate publikoa buru duen Europako Eguralt proiektua Iruñan ofizialki aurkezteko eginiko ekitaldian. Proiektuak eraikin altuetan zurezko egitura duen eraikuntza sustatuko du. Lehendakari ordeak apustu berritzaile horren garrantzia azpimarratu eta eraikitzeko beste modu baten alde egiten du, beste jarduera batzukin batera, baso biomasaren zentro pilotuarekin edo eraikuntzaren industrializazioaren zentro nazionalarekin. Iruña Ateioka kanpaina eginen da hirian adinekoen aukeratu gabeko bakardadearen aurka. Iruñeko udalak Lakaisa Fundazioak eta Nafarroako Kutxa Fundazioak elkarrekin lan egingo dute beti norbaitekin programan. Iruñan 75 urtetik gorakoak biztanleriaren 122 dira. Hoienia 5 bakarrik bizi da. Bakardade sentimentua eta hori konfinamenduan larriagotu izana arintzeko eta orain osasun segurtasuneko arauek eragin duten isolamendu sozialagatik, Iruñeko udalak Lakaisa Fundazioak eta Nafarroko Kutxa Fundazioak modu egonkorrean mantenduko dute beti norbaitekin programa. Urriaren 1 adinekoen nazioarteko eguna da. Egun hauetan hiriaren espazio publikoak atez bete dira. Iruña ate joka sensibilizazio kanpaina da eta ideia hau da. Oinarri, atala ze horretaraino hurbiltzea lehen urratsa da, aukeratu ez den bakardade egoeran bizi diren adinekoik laguntzeko, eta horrela ikusi ezintasun egoeren aurka borrokatzeko. Iruñako alkateak Mark Simon Lakaisa Fundazioko zuzendari orde nagusiak eta Javier Fernández Valdivieso Nafarroko Kutxa Fundazioko zuzendari nagusiak parte hartu dute kontzientziazio ekimen horren inguruko prentsaurreko batean. Ekimenak xede du bakardade egoerak antzematen laguntzea eta esparru horretan lan egiten duten entitaten lana balioestea. Kanpainak makina bat ate erakusten ditu espazio publikoan dauden kartel eta elementu estatikoen bidez. Bakarrik bizi diren adinekoek bizi dituzten askotariko egoerak eta uneak gogorazi nahi dizkigutenak.
Ekintza horrek erreferentziazko webgune bat dauka eta baita horri lotutako ikus-entzunezko piezak ere. Horri buruz, hausnartzea da egoera horiek ikusezin ez bihurtzeko lehen urratsa. Halaber, egun horren inguruan aurreikusten da zertaz erretiratuko gara, noiz erretiratuko gara mai inguru egitea irailaren 29 Zibikanen arrasleko 6 eta baita mariatxiren musika emanaldiare urriaren 1 bertan. Martillako monasterioaren plazan 6. Sarrera libre izanen da, edukiera mugatua eta adinekoek izanen dute lehentasuna. Beti norbaitekin programak udalaren eta La Caixa Fundazioaren arteko hitzarmenaren bidez funtzionatzen du dagoeneko duela urte bat, eta Donibane adinekoen itxunaren barruan dago. Asmoa da ekimen hori beste auzoetara zabaltzea. Programa Donibanen hasi zen zehazki gainzartze handiena duen auzoan biztanleen 12% 80 urtetik gorakoa da, baina Iruñan 10.500 adineko inguru bizi dira bakarrik haien etxeetan gehienak 4-3 emakumeak dira. Coworkids programak gune berri bat estreinatu du Agoitz kaleko udal eraikinean, non zabalgunean programatzen diren jarduerak egongo dira. Herritarren aferen batzordeak eremu berria ezagutu eta emakumeen etxea bisitatu du, zeinak aurten bere eskaintza digitala indartu du. Iruñeko udaleko herritarren aferen batzordeko kideak atzo bisitatu dute Agoitz kaleko 9. zenbakian dagoen udal eraikina, zeinak zabalgunean antolatzen diren Coworkids programaren jarduerak egiteko gune bat estrenatzen baitu. Eraikinan ere Iruñako emakumeen etxea dago eta udalbatzako kidek hori ere bisitatu dute. Bertan ezagutu dute berriki eskuratutako informatika ekipamendu berria eta horri esker udal zerbitzu horrek teknologiaren aldeko apustua indartu ahal izanen du ikasturte honetatik aintzinera. Ikasturte berri honen hasieratik Coworkids programak zabalgunean antolatzen dituen jarduerak Agoitz kaleko udal eraikineko lehenbiziko solairuan dagoen espazio berrian eginen dira. Non udalaren beste entitate eta zerbitzu batzuk ere bai daude. Hori horrela, horretarako bakarrik izanen den eremu baten aldeko apustu egiten da, jarduera horietan parte hartu ohi duten haur eta gazteen beharrei modu zehatzago batean egokitutako dena. Orain arte, zabalguneko Zibiboxeko hainbat gunetan egiten ziren eta horiek orain beste helburu batzutarako erabiltzen ahalko dira. Bereziki aurrendako eta gaztendako diren jarduerak astelehenetik ostegunera eginen dira eta xehetasun guztiak Coworkids Pamplona Ensanche webgunean konsulta daitezke. Zabalguneko Iruñako 14 auzoetako bakoitzan antolatzen direnei gehitzen zaizkie beste beste sormenaren, kirolaren eta antzerkiaren inguruko askotariko proposamenekin. Eta Coworkids Pamplona Actividades, Coworkids programaren webgune ofizialean konsulta daitezke ere. Urriaren 2 Nafarroako lehenengo mailako aizkora txapelketaren kanporaketa jokatuko da Lekunberrin. 2021ko urriaren 2 Nafarroako lehenbiziko mailako aizkora txapelketaren kanporaketa jokatuko da Lekunberrin frontoiko plazan, arratsaldeko 6. Moztu beharreko enborrak 2 kana erdiko 2 60 ontzako eta oinbiko bat. Parte hartuko duten aizkolaria dira Iker Vicente, Jon Rekondo, Julen Cañamares, Eneko Saralegi, Iban Resano, Julen Olano, Asier Pellejero eta Joxan Etxeberria. Oier Cañamaresek ezin izanen du parte hartu medikoaren agiria aurkeztu baitu. Ruben Saralegik lesio baten ondotik aizkora uztea erabaki du. Azken sailkatuak maila galduko du Ruben Saralegirekin batera. Lehen 5 sailkatuak finalerako txartela lortuko dute. Finala Donesteben jokatuko da azaroaren 19 edo 21. Baztango uhaldea eta ekosistema ezagutzeko ibilaldia antolatu du talde ekosozialak. Arturo Elosegi Irurita izanen da bertan ekologian katedraduna eta EHUko irakaslea dena. Baztango uhaldea eta ekosistema ezagutzeko ibilaldia antolatu du talde ekosozialak. Urriaren 3 Elizondoko plazatik abiatuko da ibilaldia goizeko 11etan, edukiera mugatu izanen du eta izena aldez aurretik eman behar da. Baztango talde ekosozialak antolatu du ekitaldi hau iganderako eta Arturo Elosegi Irurtia izanen da bertan ekologian katedraduna eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Uhaldeak eta bertako ekosistemak izanen dituzte hizpide eta hainbat zalantza argituko ditu Elosegik. Errekaren dragatzea beharrezkoa ote den,
uhaldearen bazterreko landare eta zuhaitzak moztu behar diren, uhaldea bideratu behar ote den, osasuntsu den edo ez, uhaldearen ingurumenaren balioak. Ibilaldia goizeko 11:00 ordu batetara izanen da eta Elizondoko plazatik aterako da. Herritik barna ibiliko dira, zailtasunik gabeko bideetatik, edukiera mugatu izanen du eta beraz aldez aurretik eman behar da izena parte hartzeko. Horretarako idatzi behar da antolakuntza abildua eskola-ekosoziala.eus helbide elektronikora. Fadoak entzuten zituen gizona antzerki emanaldia Barainaingo entzunaretoan urriak 2 arratsaldeko 8:00. Urriak 2 larunbatean arratsaldeko 8:00 aintzinera, fadoak entzuten zituen gizona antzerki emanaldia Berriozarko entzunaretoan. 2021ko udazken ero programazioan barnean inor hotz utziko ez duen obra zoro hau aurkezten da, fadoak entzuten zituen gizona. Inoiz pentsatu duzu zergatik diren ezagunagoak emakumezko fado abeslariak gizonezkoa baino? Ander Huelbako Ayamonte herrian antolatzen den fado lehiaketa amateur batera doa, bertan parte hartzeko asmoz. Autoestopean ari dela Mario jasoko du bere kamioian. Kasualitateak kasualitate, Anderrek eta Mariok lehenagotik ezagutzen dute elkar, baina urteak dira ez dutela elkarren berri izan. Bidean masku agertuko zaie. Eta gaurko hauek izan dira albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.